Bueno, eguerdion guztioi, ordu biak, nekatuta egongo zarete, saiatuko gara gauza harin eta poli bat egiten, berria da, guretzako gutxienez formatu hau. Orain bi urte mai inguru batean parte hartu nuen, hori ere berria zen niretzako, elkarrizketatzaile aritzea ere berria da niretzako. IMMH beti ematen ditu aukerak gauza berriak egiteko eta hori ondo dago. Eskerrik asko bereziki Anajeri, hemen egoteagatik, galderak egingo dizkiot, gero zuek ere aukera izango duzue galderak egiteko. Berak egingo du bere aurkezpena, baina nire aldetik, esatea Anaje bikainetik ezagutzen dudala, bikain ebaluatzaile klubeko kidea da, Anaje 2008tik, kluba sortu zen aurreneko urtetik ona, 4 alditan parte hartu du ebaluatzaile bezala. Hau ezin da erakutsi, baina hemen ditut jasotako balorazioak eta denak dira 9tik gorakoak ebaluazioetan. Bere taldekideek emandako balorazio dira, oso senior ona da, oso taldeak oso ondo dinamizatzen ditu eta, esperientzia dauka ez bakarri bere enpresan, beste enpresa batzuk ere ezagutzen ditu eta esperientzia hori buruz ere galdetuko diot gaur. Egizu aurkezpena, zurea. Bueno, eskerrik asko IMH-ri, eskerrik asko Galdarri horren beste lora botatzeagatik, baina, azkenean puntuazioak ez da sekula asko balio, Einako lan apaino, eta zuek ibilbide honetan lagun izen zaituet, asko eta asko hor jarritea ikusten zaituet, eta, zuek dakizuena gainditzera ez nator, Zuek majo dakizue enpresetan zelan iten dan, majo dakizue enpresetan zenbat gauza berri asmatu behar izaten dien, eta zarritan management, barkatu Xabier, baina olako gauza askori jakitzeke eguneroko erronkari nola aurrein behar izaten jakon. Ordan gaur, bikainek bai emondozte aukera asko, beste enpresa batzuk ikusteko, eta benetan euskera gure produktuen pare ikusteko. Eta, nik uste dut Galderrek aspaldi ezautzen ga, eta bera oso dinamizatzaile hona da, eta, bizkor, ezateko danak eizaten ditugun, eta gero danok joaten garen zehose hartzea. Bai, ordu biterdietarako. Bai, hori da. Eta 5 minutu ditugu aurretik. Eta galdera batzuk. Bai, venga. Zeko zuepe preguntau gero, baina bizkor, Aurrenekoa, Elai, azalduko diguzu? Zerta dedikatzen zareten? Zein da zure lana Elain? Bai. Nik Elain azkenean metrologia arduraduna naiz. Ez nago zuzendaritzako postuetan, batzuk horrekin konfundidu itenabe batzutan, ez. Ni metrologia arduraduna naiz, daukat ekipo bat, auraxe eroaten dut, eta hizkuntzen abentura honetan sartu ginean, parian toka unitzan, eta, 20 pare bat urte badaroiat honetan, eta orduan, tokau izan jatortik burditik tira ikia, eta Elai berez kriston aukera emondoz, eta hori da lehengo izan behar dutena, hori dana etzanengo, bere egunean, han arduradun moduan zerenak, erabaki hori garbixa hartu ez palebe. Hau da, Elaik bere egunean apostu garbi bat egin zaban, eta izen zan euskera plana aurrera ingo zabala eta bere lan jarduna euskera egin nahi zabala. Hortik hasi izan guzti hori, ointala 22 urte, arrezkero jarraituko dugu eta titulo bat bihar badozuen ere izenaz, zarritarra eta langilea izateaz kanpo, esango dutzuet, Elaiko euskera planaren idazkaritza naizela. Eta, horrekin aurrera ingo, eta hartara jadanak esan da geratutik. Bi galderak endu dituzu ja. Erantzun batekin. Industria enpresa zarete, lehen komentatu da, horrek dituen zailtasun guztiekin. Azaldu, bereziki bezeroen kopurua zenbat diren euskaldunak, eta zenolako eragina izan duen, lehen ere komentatu dugu, Xabierre komentatu du bezeroaren garrantzia managementean bai, baina baita ere euskararen kudeaketan. Zuen kasua ez da horrelakoa? Ez, baina bai neurri batien.
Hau da, bezeroari begira. Lana egiten dugu bezeroari begira hortik jaten dugu. Gure produktua da kotxeendako zinturoiak eta frenoak eta horre danak pieza metaliko horrek horretxek ditu. Eta nolabaitean bai bezeroari, gure produktua bezeroari daukala orientazioa garbi-garbisa. Eta euskera plana hor nolabaitean badauka bere tokisa. Eta da azken batean gure barne kohesioan. Gure barne koheziotik eta gure barne lanetik ateratzen dugu produktua. Eta gero produktu hori saldu egiten dugu. Eta saldu egiten dugu gaina gustagarri. Naiz da batzuk ez pentsau, holako pieza metaliko bat gustagarri inbie da. Eta ez bakarri prezioz. Baita ere, beste gauza batzuk erakutziz. Guri euskeraren plan honek hori erakutsi dozku. Guk lana euskera zeinez, asko hobeto iristen garela munduko merkatu guztiei, ez gaztelera zero inglesez eginda baino. Hemen gauza asko entzun ditut, inglesa lehengo, eta inglesez, eta hala izango da. Guk ez dugu zalantzan ipintzen. Baina gure barne hausnarketan eta gure produktu etaratze horretan, benetan guk euskeraz lana eginda, eta jakinda ze produktu egiten dugun, asko hobeto iristen ga munduko merkatu guztietara, gero ikusiko dugu ze hizkuntzetan, baina asko hobeto eta asko naturalago helduko gara munduko merkatu guztietara gure hizkuntzaz egin dokun reflexioa eginda gero. Horrek erakutsi dozku bidea beste hizkuntzetara ailegatzeko. Ordan guretako tresna bat izan da. Zentzu horretan, orientazio horrekin, bezeroari orientazioa beti ere, harengana iritsi biega, ari egin behar dutzagu gustagarri gure produktua, baina kontutan hartuta barruan zeintzuk egiten daben produktu hori. Eta barrukoak konforme baldin badare produktua hola ikiarekin, askoz balore handixo emoten dutzagu produktuai. Barrukoak konforme onda, etxeko moduakin, ez kanpoko hotxak baino. Barrukoak erabaki dabe hola ikia, eta hori da beste klabetariko bat. Bai euskeraz eta bai beste hainbat okitean, baina barruko pertsonen eta barruko kohesioaren bateragarritasun horrek laguntu dozku nolabaitean lana euskera seinalizatera. Eta hola erabakitzera eta neurri handi batian, 90% gora, jentiak horren konbentzimentuz lana euskera zeitera. Orain iritze emango dut, ez dute galderarik egingo. Baina, erakunde bikainenak, edo bikain izan nahi duten erakundeek, interes talde guztiak izan behar dute kontutan. Ez bakarrik bezeroa bai, noski, eta horrek ematen digu dirua, horrek ematen digu, egoteko aukera, mantentzeko aukera, igotzeko aukera, baina Anajik esan duen bezala hor ere pertsonak ditugu. Erakundeko pertsonak hor daude, beraiek ere, beraien nahiak eta beharrak badituzte, eta horiek ere asetu behar ditugu, enpresa bezala, erakunde bezala. Eta ez bakarrik hori, baditugu pertsonak, baina baditugu ere administrazioa, interes talde bezala, aliatuak ere izan ditzakegu, edo hornitzaileak interes talde bezala, eta gizartea ere interes taldea da. Erakunde bikainenak egiten dutena da interes talde horien beharrak era orekatuan asetzen saiatu. Horietarako, Xabierrek oso ondo azaldu duen bezala, ezagutu behar ditugu zeintzu diren nahi eta behar horiek. Kasu horretan, Anajek izan duen bezala, euskera nahi bat zen, barrukoa, kanpokoa baino gehiago. Zuen kasuan, bezeroak ez zuelako eskatzen, baina barnean bai. Eta horri ere aurre egin behar zaio, eta hori ere kondutan izan behar da, ez? Horregatik oso kasu berezia eta majoa da azaltzeko. Ze batzutan enpresek esaten dute, gure bezeroak ez du eskatzen. Badituzu beste interes talde batzuk, asetzeko. Ez bakarrik zure bezeroa. Eta gainera, oso ondo Anajek izan duen bezala, barrukoa landuz, bezeroari, ematen zaio nahi duena, gainera era egoki batea. Hori da. Bai, aliatuekin eta euskararen mundua poiskat arusteko eta poiskat hori heltzen dala bezeroaren ganaino. Hau da, ez pentsau gure bezeroak arrotz sentitzen dienik elaiko produktu hori euskaraz ateratzen dalako. Bezeroak nolabaitean etortzen die gure etxera.
eta ikusi itzen dabe gure planta, eta ikusi itzen dabe nola batean han lana nola egiten dan. Eta, bueno, hemen dago komertzial moduan gurian izan dako Jon Uriguen eta preguntau zeinkie, berari, zarritan, etorri izan dienean, ero frantsesak, ero inglesak, ero txinoak, ero, bueno, hor nun bai daki, nundik dato zen, erak aitortu dozkue SSM-en enpresa honetan eren artean berbetan ziela, bai frantsesez ero bai beste hizkuntza batean, enpresa honetan euskera dabe eren lan hizkuntza moduan. Eta era bat onartu izan da gure bezeroen gatik, eta nik uste dut balixua. Hau da, eren aurrian, konzeptu horrek gure bezeroen aurrian balioa emondotzara elaitaldeari. Hau da, ez bakarrik, horretik azpimarratu dut, nola batean, ez dala geratzen gure taldiak hartutako erabakisa barruan hartutako erabaki baten moduan. Hori, inkluso gauza izen garela trasladatzen bezeroari, eta bezeroak hori hartu egin dau. Ordan, nik uste dut, zati horretan inok ez deixela pentsa, eta hor intangibleak eta berbaiten zinuanean, Xabier guztiz konformenago horrekin, ez azken batean sekula ez dakigu noraino eramango gaituan hizkuntzaren bideak. Eta hizkuntzaren bideak guk uste baino askoz bide luziagoa dauka zentzu askotan. Ordan, bueno, azpimarratu nahi naman, zatitxo hori, ezen guri ere zarritan harritu ingaitu zelako sorpresak emundozkun hizkuntzaren kudeaketak. Nola aldatu da helai 20 urte hauetan arduragun horrek erabaki hori hartu zuenetik, eta zergatik hartu zuen erabaki hori, eta gero zer egin zenuten? Beitu, zaitik hartu zaban bere egunean zer horrek, nik uste dut proiektu kolektibo baten izaerak, eta ez ja proiektu individualak, baizik proiektu kolektibo baten izaerak, enpresa baten batzen biltzen daben indarra eta jartzen daben dinamismoak emoten daben energia hori aprobetxatzeagatik. Nik uste dut, ez da alde batetik elai eta garaiaretan zeuan zuzendari moduan Santi Zabaleta eta Jose Luis Elkorok erak nola baitean gauzatu egin zebela eta visualizatu egin zebela eren enpresan gogua zeuela eta euskeraz lan egin zekiela. Igual olako txe simplea da. Visualizatu egin zuten. Beraiek jarri zioten hasiera punto bat, baina baita ere amaiera punto bat. Eta hori, nik uste dut, amaiera punto hori visualizatzea oso importantia dela. Hau da, ezinga joan burdixan, nora ezian burdixak noiz amaituko eta daben. Beti burdirak saltu iten dugunean badakigu noiz amaitu biedan. Momentu hartan visualizatzea, jontxo, honek hasiera bat eta amaiera bat eukileike. Eta gurian hauxe nahi da hori izen zan igual hasierako zer hori. Amaierako visualizazioa. Jendeak nola hartu zuen erabaki hori? Epeluzeko ikuspegi hori? Ondo, nik uste dut epe motxera inizen balitz ez litzakiela irtengo. Kontutan hartu izue garaiaretan bintzat gurian 135 etzekizela euskeraz. Eta, bueno, gaur egun ja ez da geratzen, 3 laguntxo geratzen die bakarrik, baina esparru guzti horretan izatea, tranquilo zaitezte, dano jemongo dutzu aztixa ikasteko eta erabiltzeko eta danok izango zate gai hori itxeko, baina ez dauko zue bi urte, hau izango da igual 20-30 urteko proiektua. Hau da, luzera begiratze hori, sekulako konfiantzia eta komunikazioa hasieratik lantzia jentiak eta ezatia jentiai momentu hartan. Orduan izan ginean Eluiar bide lagun guzti hau egiteko. Jente guztiak inagotia eta ezatia zelan zaukan eta noraino iritsiko zen gure enpresan klabia izan zen. Sasoiaretan, Hortik hasi izan guztia, eta gero, ja behin, jentiak onartu zabanean 92% gora, esaten dutze, porcentaje altuan, baina ez 92% euskera zekizelako, ez, jentiak nahi zaban proiektu horretan parte hartu zaban, eta gero jentiari batzuk esaten dabe eta barkatuko duzu, igual galderia prestatuta daukozu, baina importantia denez, pentsatzen dut esatia, eske zuek inposatu iten dozue, hori entzuntut 8.000 aldiz, eta ez dut esango inposatzia danik berbia, esangot ezigitzia dala berbia. Inork, inglesa ikasten da benean, hemen mordua inglesez primean jakingo zue gainera, eta
zuek inglesa ikasi eta gero sekula espaldin badu zibiltzen zetako balio dutzu inglesak. Zetako bez. Eta orduan, jentia zarrikan bialdu bai, joan ikastea. Da, atzea bueltan etorri eta gurian egon da exigentzia. Exigentzia behin ikasitera joan dakoan eta hemen dago beste klabetariko bat, behin jentia ikastera joan danean eta maila hartu da benean, etorri danean exigitu egin jako hori erabilera pasatzeko. Hau da, lan hizkuntzara pasatzeko. Ez da geratu ikastian. Eta oin, Elujarrek beste proiektu baten gabiz baita ere kanpora begira, eta arek erakutsi dozku, jentiak hizkuntzak ikasten dituanean, ikaste prozesorrek ez diela amaitzen, erabiltzera pasatzen den bitartean. Orduan amaitzen dela bere ibilbidea. Eta gure diruak eta gure inbertsioak euskara ikasten, frutu eukiko da bera, behin persona horrek, azkenengo helburua betetzen da benean, erabilerara. Orduan, hizkuntz perfilak eta ez dare ipinitza personiak kontratatzen dugunerako bakarrik. Baizik eta barruan ditugunak euskeratzen da benean, lortzen da benean, erabilerara pasatzeko. Puskat hori da klabetariko bat sasoiaretan egin zana, eta nik uste dut maitza onak emon dituala zentzu horretan. Ekartzen dugulako ikasketa prozesua, lotzen dugu inbertsio ekonomikoarekin eta emaitza batekin. Eta orduan, triangualerazio hori amaitzen da, ja behin erabilerara pasatzen danean. Hori zagoetzateko orduan klabetariko bat, eta zuren esperientziarekin, lain ikustakoarekin, eta ebaluatu dituzun enpresetan, ebaluatu dituzu horietatik 3 industrialak, zeintzu dira oztopoak, enpresentzako euskararen erabilera eta presentzia zabaltzeko, oztopoak zeintzuk izango diratzen? Gauza asko osonak ikusi ditugu. Esan bieda, bikainera aurkezten den enpresaia, pauso batzuk emonda dauzkala eta, ibilbide bat egin daola. Eta berak erakusten da bela baita ere, zirrikituak nundin ora joan lehizkien urrengo kudeak eta faziak. Baina, nik ikusi dutena eta, zu gisa ikusi dozu, niri preguntatzen eta zu gisa dakizu. Datorren urtean. Bueltan mongo zau. Ez, esango neuke, batetik, ondio dagoela, borondatearen eskulagatzen dugu, hau da, hizkuntza perfilak eta horren nik uste neurri handi batien ja markatu iten diela, hori ja bastante datuta dagoela danean, eta nik uste tamaina handi baten aurrera eruaten dela, ze hizkuntz perfil eukibie daben zerbait, lanpostu batek, eta hori bastante datuta ikusi dut, eta aurrera, baina gero erabilera borondatearen eskulagatzen da. Eta, lagaleike, borondatearen eskula galeike, edo zer gauza lagaleike borondatearen esku, baina gero kontabilizatu behar badozu, ondo iten zabitzen, ero geizki iten zabitzen, borondatearen esku baldin badago, puskat, borondatearen esku, ezin dozu gero neurtu, orduan, ondo ero geizki iten dabil, ondo ibiten ibiliko da, ez einok etxau esan honi, berak dauka, hori badago, hori ikusi dugu, eta gero ikusi dugu hori, jentia ikastera joan bai, baina gero ikaste horretatik erabilerara, hori ikusi dut, gehiago lotu biedala hori. Pikin bat, ez da bakarrik, batzu definituta dauke bakarrik, igual lehengo mailari aurreiki, orduan, errak hola definituta baldin badauke, hori da, zerba, baina erabilera errealera pasatzeko ezinbestekoa ikusten dut, bai, konbentzimentu hori, barrura begira, erabilera dala lan hizkuntza euskeraz betetzia, eta orduan salto hori emotia ikastetik erabilerara, eta gero, paisaje linguistikoa daukan importantzia sohartzea. Hau da, zitxalkeri txiki bat, baina oso importantzia da erosin makina, erosin bastarretan dago makinaren softwarea euskera zeukitzea. Eta lehen, dano batekoak berbain jau horren inguruan. Eta mugartegik esan daben bezalaxe, nekezak die salto horrek eta diru inbertsio potentiak eskatzen dituzte. Baina ja behin makina horrek euskeraz darenean, jentiai horrek
eragin egiten dutza. Eta sarritan gelditzen ga paneletan eta ohartauletan, eta gero ez ga horren beste, euskera plana bai, baina ja ez dugu horren beste, igual ERP-ak eta hor esfuerzua bai egiten da, eta bueno, nik uste dut kriston alegina egiten dela, baina goiatzenean gauza txikitara eta software propixotara hor pikin bat nekeza da alde batetik, eta gero beste aldetik horrek puxkat jentia ez da horren hain zamur sartzen hori garatzen. Hor ikusi dut beste zerbait. Bestela, nik uste dut horrek gaindituta badanok daukaguna eta gurian barne gizarteak gu ez gaislak, gizarte baten gare, eta gizarteko ohiturak etortzen die bere horretan enpresetara. Eta horre denbora gehiago bi dago aldatzen. Kaso horretan bai emoten dela, bezero hartuta bertako langilea, bai enpresak eskaintzen dabela aukera, persona horri nolabaiten euskerara hurbiltzeko eta euskeraren merkatua baliatzeko ero prestigiatzeko. Lehen sasoe baten etzana, gaur bada. Oin ezin dana da eta gu barne ezin duguna da aldatu gizartea gure enpresara bere horretan datorrelako, ezta? Puskat, takete erantzun duten ero bidian geratu nahi zen, baina horretzek. Ondo erantzun da, Eta gu biop enpresa bat sortuko bagenu, zerotik, edo ja langileekin, 10 langileekin, zer egin beharko genuke euskararen presentzia darabilera bermatzeko? Bai kanpo irudian, bai gure kanpo harremanetan, barne harremanetan, gure kudeaketan. Bueno, lehen igual... Eta imaginatu, ez garela gu zuzendaritza talekoak. Bai. Langile garela. Bai, hori beti pasatzen jaku. Zuzendaritza talekoa beste batzu die. Izango bagina hori izango litzateke hori erabaki bat hartzea. Hori erabaki zeta, ez, baina ez, guri etxaku tokauko hori. Guri tokauko jaku bidea ikia. Eta bide iti hortan, nik uste dut lehengo adostu bieko ginukela persona horrekin erak zelan hizkuntza nahi da ben. Behin hori eginda eta daukagunean eren baietza bide horri ekiteko hizkuntza hori kudeatzen hasi. Hizkuntza hori esaten dutenean izan leikelako erosin hizkuntza. Izan leikelako enpresak gaur egun toki askotan dare eta batxinan bagare txinoarekin hasi biekoa. Eta antzuolan hasiko ginake euskerarekin. Eren baimena lortuta nolabaitean eta hizkuntz kudeaketaren klabeak ezagututa eta zuk ezagutzen dituzu nibe batzuk bai, eta nolabaitean ja hasiko ginake kanpora begira lan egiten, behin barrukua osatuta da honean. Kanpokoa zein da, kanpokoa gure hornitzaileak eta gure bezeroak. Gure bezeroak dare munduan, nunbaiten. Ez dakigu nundaen bez, harritzen esaten dozkoen nunguadien eta ez dugu ezautzen mapan ez ditugu ipintzen. Baina hornitzailea pai gure kasuan, orduan hornitzaileekin lana. Eta bueno, nolabaitean bertakoa behin enja da honean eta hornitzaileena, gure kasuan hornitzaileena beste batzuna izango litzake bezeroena Euskal Herrikoa baldin badie, orduan erongana iritsi, horre die interes talde zuzenak. Eta gero nolabaitean behin ja pausotxo hori eginda, hori ez da lan geixa, hori da eguneroko lana eta aratzen dozula atetik kanpora. Orduan horrek lan geixau ez dau generatzen, egiten da bena da bizinua zabaldu. Baina ez dakar lan geixau alderdi horretatik. Eta gero, ja, urrengo pausua, zela hori dana india eukiko ginuken, orduan aliatu beharriak eukiko ginuzke, eta horrekin pelotia onditzen eta onditzen joango ginak, eta ja, ez da sortuko ginuke dana. Zamurra. Ordu biterria dira, eta justo mandu anaje klabea. Listo. Ez da. Amaitzeko. Zuek 2008an lortu zenuten urrezkoa, bikain eusko ziurtagia, goreneko maila hori. Bai. Eta pasan urtean berriro aurkeztu zineten. Bai. Galdera zergatik. Bai, eta hemendik 3 urtera berriro. Bai, hori... Apuntatuko dut, Bai, apuntatu, bai. Bueno, behintzak gratis ertetzen dozku horre, bueno, gure lana, baina esango nuke, zehaitik onjo ez, esango nuke normalizazioa edo naturaltasunera iristear garela. Baina onjo be, eutzi biharra dago, maila hortan, eutzi biharra dago, garantizatu artean, danak eta 3 pertsona falta die. Guk ja aspaldi bizualizatzen ginoan noiz amaitzen zen euskera plana. Orduan hori
puixka bat egi bihurtu da. Baina onjo utzi beharra dago ez, kanpoko, hau da, hornitzaileen aldetik eta gizarte aldetik onjo hor pauso batzuk falta dielako. Eta orduan hori eusten espaldin badugu, ja, doia amaitzera. Baina hemendik 3 urtera onjo ingo dugu maila bere horretan jarraitzen dela, gero ja, daren soportea kendu, euskarri batzuk kendu inbieko die, eta gainea salto inbie da beste perspektiba batekin. Munduan garenez, munduko beste hizkuntzak eskatzen daren kudeaketari aurre itera. Hori erraz izango zezuela beste hizkuntza batzuetara zabaltzea. Bai, asko ikasi dugu. Barrukoa ondo kudeatzen baldin duzu. Bai, hori da. Da klabea eta hizkuntza guztia berdinak dira. Azkenean guri euskerako bideak erakutsi dozku, oin hori txinoaren aurrean ze gauza egin behar ditugun. Eta gero, babes neurriak euskeran dako. Euskaraneko flojo dago nazioarte mailan. Azkenean inglesa danok hemen lehengo hitzaldi guztietan danok inglesari erreparatu dutzagu, klaro. Inglesa eta txinoa, nolaiten iztun aldetik, guri emoten dozku ez dakit zenbat milioi buelta, ez? Gu 0,6 milioi ga eta hor 1.000 milioi eta euskera ez da ezer. Baina, merkatuan, hizkuntza bisak palixo berdina dabe. Orduan, hor salto ikia beste hizkuntzetara samurra da. Kao, egokitu inbieda, baina oso samurra eitea jaku. Eta, puiskat, inglesak eukilekien eragina gaur egun dana zapaltzekoa horri be aurre eiteko, jontxo, bai, inglesa dator, baina, gu euskeraz lan egiten dugu eta guri bakien, gu hola jarraitu nahi dugu. Hori aldatzen ez dan bitartean, gu hola jarraituko. Naiz eta gero, inglesa baliabide moduan erabili beharko dugun, zenbait tokitara hemen esan dan moduan toki guzti horretara aliatzeko. Baina bai tresna moduan erabilita, ez gure lan hizkuntza moduan erabilita. Pixka bat hori da, hori. Argi dago. Tarte izango dute, aldeak egiteko? Aspertuta hongo dira danak. Nik uste dut oso ondo pasau dugula zuekin. Ez? Interesantia izan da. Interesantia da. Ez benetan ikasteko bidea beti pizten dago gua, nire ustez, galdera sakon nola motz eta sakon edo garrantzitsozko bat baldin badaukazue, hitz egin edo tirako isildu. Eta bestela, benetan eskerrik asko, ez? Benetan eskerrik asko, zuek bioi, eta goiz guztian egon zaten guztiei, bai izlari, bai entzule, daukagu hor valorazio horritxo bat, justo egitaragoan beste aldian, batetik 5 neurtzeko minutu baten eitzen dana, eta benetan estimauko izuet, segu horretan askotan oinarritzen da urtez urte, zuen karpenekin hurrengo mintegi ere antolatzeko. Eta esan dakua, hemen txoko bat daukazue, topagune moduko bat, eta zuekin kontatzen dugu ere, datorren urteari begira, interesatzen zaizkigun gai horrek ekartzeko eta hitz egiteko. Orduan, orain mokautsua daukagu museuan, internetetik jarraitzu gaitzuenek ez, virtuala dake, baina gu bai, eta desiatzen gaude, ez da? Hala ondo izan.